Lehenengo gauza esan nahi nuena zen, benetako elkarbizitza edo elkarbizitza positiboa edo bizikidetza positiboa ezin dela izan genero ikuspegia izan gabe. Ezingo zen, etzen benetako izango, hori hasteko. Baina, bueno, bagoaz, joango gara poliki-poliki pizka bat hori destripatzen. Programan baduzute pizka bat gidoia eta saiatuko naiz hori guztia pizka bat ikusten. Hasteko jarri dizu etor eta lenguan Fernandok esan duen bezala, diapositiba guztiak izango dituzute, jarri dizkizu etor bi definizio, ez da zer dan elkarbizita eta zer da eskidetza. Bueno, eta elkarbizitzako definizioa gutxi gora bera atera dut Heziberritik, Heziberri da gure marko kompetentziala eta gure marko dekretoa da eta dekreto horrek agintzen digu eskolan eta egiletan zer egin behar dugun, Heziberri oso konfliktiboa edo zera izan zen, baina hor dago eta hori da jarraitu behar duguna, hor daukagu Heziberriren barruan ditugu esango dut. oinarrizko zehar kompetentziak, eta oinarrizko zehar kompetentziak guztiak oso interesgarriak dira. Bai, nik nire kastetxe izaten diet, que en un momento de krisis eraz diren keleer. Oso espertuta egongo zaretenean, momentoren batean irakurri, benetan, merezi du. Eta bereien artean oso interesgarria da irakurtzea elkarrekin bizitzeko kompetentzia, karpetaren barruan ere dago. Motza da, horren barruan, linkatuta dago, ez dut irekiko, osagai, lau osagai ditu, osagaien izenburuak irakurrita bakarrik, pista asko ematen dizkigu. Norberaren sentimenduak, pentsamenduak eta nahiak modu asertiboan adieraztea, besteen sentimenduak eta baita ere kontuan edukitzea, taldean ikastea eta lan egitea, norberaren portaera giza eskubideen oinarriak dauden printzipio etikoak eta elkarbizitzaren oinarri diren gizarte ohituritatik eta etortzen diren arauak betetzea eta gatazkak elkarrizketaren eta negoziazioaren bidez konpontzea. Ja, pista batzuk ematen dizkigute. Eta eskidetza zer den atera dut gutxi gora bera ezagutzen duzuten dokumento honetatik, hau da gure marko, erreferentziazko markoa, momentu honetan nolabait esateko kadukatuta dago edo, eta momentu honetan berritzen ari da dokumentu hau, bai? Momentu honetan badago lantalde bat, da hezkuntza sisteman eskidetza eta genero indarkeria prebentzioa lantzeko gida plana, honetan oinarritu gara orain arte egiten ari garen lana egiteko, eta momentu honetan berritzen ari da. Hemen digutxira aterako da gure gida plan berria. Baina hemen esaten digutena da ezagutza feministak hezkuntzari egindako ekarpena dela, hori eskuratu egin behar dugula eta eskoletara ekarri egin behar dugula, eta zentzu horretan eskidetzak ikuspegi berria ekarri behar duela. Eta neska eta mutilen trebakuntzari, gaitasun personalei eta boterearen erabiltzeari heltzerakoan, ez da? Hori guztia egin behar dugula. Neska mutilen garapen integralaren alde egitea eta horretarako funtsezkoa da nortasuna estereotipo sexistetatik atgaratzea. Justizia zein zaintzako etikan berdintasunezko harremanetan eta poterearen erabilera parekidean oinarritatu gizartea eraikitzea. Estereotipotatik at lenguan Elenak horrela hitz egin du. Estereotipo hoietan murgilduta gaude denok. Emakume zein gizonak hortxe hor aritu gara, hor ikasi dugu eskoletan, gizartean, familietan, eta ez gara konturatzen, horretan murgiltuta gaude. Oso zaila da horregatik hortik ateratzea. Orduan hori da erronka azken finean, bai. Elkarrizitza dela eta erreferentziazko iritzi batzuk jarri egin ditut, bai. Eta horren azpian kokatu egin ditut nondik atera egin dut. Bibliografia, oinarrizko bibliografia iruditzen zaidalako elkarbizitza edo bizikidetza dela eta, bai. Rosario Ortega niretzako referentziasko persona bada, berarekin lana handia egin dugu. Berak esaten duen, el centro educativo la convivencia se entiende como un entramado de relaciones interpersonales, bai. Persona gaude, batzuk dira persona txikiak eta beste batzuk gara persona helduak, bai. Bertan ematen dira prozeso batzuk. Komunikazioa ematen da, sentimenduak daude, baloreak eraikitzen joaten dira, jarrerak, rolak, eta hor badago estatus eta poterea. Eta hori guztia eraikitzen joaten da. Eta Pedro Uruñuela Najera izan zen ikuskaria, eta Meken lana handia egin du,
LOCSE garaian, LOEN ere aritu da, oso persona potentea da, hezkuntza munduan asko aritu da, eta garai batean elkarbizitza planak egin genituenean, segurazki zuek ere aritu zineten garai batean elkarbizitza planak egin zirenean, jardunaldi batzuetara etorri izan duzen baita ere, Pedro Uruñuela. Bere azkeneko lana, trabajar la convivencia en los centros educativos, oso liburu interesgarria da, berak esaten du, que la convivencia positiva es aquella que se construye día a día. Batez ere horregatik ekarri dute zita hau, bai. En el establecimiento de unas relaciones consigo mismo, norberak bere buruarekin, beste personekin, bertaneska eta mutilak daude, ingurunearekin, en la dignidad humana, duintasunean, bai. En el respeto a los derechos humanos. Eta hau ekarri dut, batez ere, erreskatatu nahi nuen, ze aitzaki asko jartzen dira, emakumeak edo neskak errespetatu behar dira, gure amak izan direlako, ez dakiz ere, emakumeak errespetatu behar dira, personak direlako. Osea, hori izan behar da, gure argudio nagusia, eta hori partekatu egin behar dugu gure ikasleekin, niretzako, niretzako hori da argudio nagusia. Elkar bizitza edo bizikidetzarekin arituko naizelako orain lehenengo zati honetan, ekarri dut baita ere Joan Baello, segurena ezagutzen duzu, bere liburu edo lan ezagunena da Cómo dar clase a los que no quieren, artikulu bat ere hortxe dago karpetan, eta berak esaten ditu, bueno, tiene algunas perlas fantásticas, bai. Eta esaten du, que el docente es el que tiene que gestionar el aula, bai. Nik askotan entzuten diot jendeari, irakaslei, ez gaude prestatuak, ez dakigu oso nola egin, bueno, gu profesionala gara, hezkuntzako profesionala gara, baita ere hezkidetzako profesionalak izan behar gara. Lenguan antzeko parezido esan du Elenak, ez da. Honetan gaude, honetan gaude. Momentu jakin batean, erabaki genuen hezkuntzan lan egitea, ez dugu lana egiten ladriluekin, lan egiten dugu neska eta mutilekin, eta hori da gure ardura. Bero, insistituko dut honetan, nik askotan lan egiten dut klaustroekin, ez da, joaten naiz, eta prestakuntza ematen dut, ez bakarrik elkar bizitza edo eskitzaren inguruan, bilar joango naiz klaustro batetara kompetentzien inguruan eta arazo egoera inguruan. Hori ere tokatzen zait batzutan. Eta insistitzen dut asko, eske profesionala gara. Bai, nik askotan adibide bat jartzen dut, belaunatik ebakuntza bat egin behar badidate, eta joaten banaiz traumatologoaten gana, eta esaten badit berak ez duela laserra eta gauzo berri horiek erabiltzen. Baizik eta belauna goitik bera ireki behar irekiko didala, hori, teknologia berri horiek ez dituelako erabiltzen, nik seguruen erabakiko dut beste traumatologo baten gana joatea. Baina gure aurrak askotan ezin dute hori erabaki, gure eskolan daudelako matrikulatuak. Gu profesionale bezala ezin dugu esan, nik eskelkar bizitzan ez dakitzer egin, edo ezkidetzan ez dakitzer egin, ba, trebatu beharko gara, aholako prestakuntzera zuek bezala, etortzen ari zarete, eta, bueno, pues, jarri beharko dugu burua, edo, bueno, gure artean ikasi beharko dugu. Erabaki dugulako hezkuntzan lan egitea, bai, eta gustatu ala ez gustatu, gizartea aldatzen ari da pilo bat, eta exigentzia hauek ditugu gure gainean. Igual adineko kontua izango da, baina gero eta exigenteago bihurtzen ari naiz. Ezin dugu bestaldera begira neska mutilekin lan egiten dugulako, bai. Eta bueno, niruetzen zait aurrera egin behar dugula. Joan Baiok esaten du, hai docentes cuyo estilo de gestión es un factor de riesgo. Bai, segun zer egiten dugun, segun zer esaten dugun, arriskua jartzen dugu gure geletan. Eta horregatik jarri dute testu hau, bai. El que no controla, el que no motiva, el que no conecta con el alumnado y lo atiende deficientemente, tiene muchas posibilidades de encontrarse con conflictos. Hori oso importantea da. Rosario Ortega dau, esaten du, eta aldatzen dut pixka bat gaia, esaten du, la aproximación al conflicto que proponemos, gero, garatuko dute, diskursoa gauza guzti hauen inguruan, hauek dira hurbilpen batzuk. La aproximación al conflicto que proponemos supone entenderlo como una oportunidad para el cambio y para el enriquecimiento, en lugar de verlo como algo que queremos erradicar de los centros escolares. Por tanto, educar para resolver conflictos, ulertzen dugu, zerbait, horren aurrean gure ikaslei tresnak eta estrategiak eman egin behar dizkiegula, bereiek guk baita ere jakin behar dugula nolo kudeatu egin behar dugun.
horren inguruan aipatuko dut baita ere zer egin dezakegun, bai? Eta hori suposatzen du, berak esatuen duen bezala, edukar para la convivencia, bai? Horren barruan egongo zen kokatua baita ere hezkidetza, bai? Bueno, hori dela eta zer gertatzen da gure geletan, bai? Aditu hauek eta guk oso ondo dakigu, sare bat antolatzen da gure geletan. Oso konplexua, bai? Eskolan ikasleak daude. Berdinen arteko harremanak suertatzen dira. Marko bat antolatzen da eta askotan marko hori ematen da gure bizkarretan. Askotan ez dugu ikusten edo askotan ere gertatzen zaiguna da ez dugula ikusi nahi, segun eta ze egoerak ematen diren gure ikastetxetan. Marko hortan ematen da sozializazioa. Genero sozializazioa ere ematen da marko horretan, bai? Oso marko konplexua da osatzen den markoa. Marko horren barruan, eta, a ber, segurezki, esaten ari nahi zen gauzak dira de perogrullo, bai? Segurezki oso ondo dakizkizute. Marko horren barruan eraikitzen dira berdinen artean gero manejatuko dituzten ohiturak, bereien arteko hitzarmenak eta baita ere baloreak. Bestaldetik, horiek dira gero gizartean manejatzen dituztenak, baita ere telebistan ikusten dituztenak, baita ere parkean, kalean eta familietan manejatzen direnak, baina baita ere gure eskolan manejatzen direnak, patioan, jangelan garaian, autobusean, hori guztia ematen da. Gu egon edo ez egon, eta batzutan a nuestro pesar. Zer gertatzen da horrekin guztiarekin? Benetako protagonistak ikasleak dira. Eta bereiekin batera familia. Baina hemen problematxo bat dugu. Batzutan oso urduri jartzen gara. Ni izan naiz momentoren batean, duela urte batzuk, izan naiz lehen hezkuntzako ikastetxe baten zuzendari izan nintzen lau urtetan. Eta momento batean, erabaki bat hartu genuen. Eramos muy guaiz, eta esan genuen, ireki behar dugu ikastetxea familiei, bai? Eta esan genuen, martxan jarriko dugu, eta ez dakiz zer, eta irekitzen duzu atea, eta tortzen dira. Eta tortzen dira familie batzuk, eta ideiak ekartzen dituzte, eta gero hori martxan jartzen da, eta jo, ezin dituzu frenatu. Porque, claro, ideia batzuk zure gustokoak dira, eta beste ideia batzuk, pues, en fin, ez dira sartzen ni con calzador. Nik hori guztia ulertzen dut, bai. Baina entzun behar ditugu ikasleak eta entzun behar ditugu baita ere familiak. Eta bilatu behar dugu batzutan, ez dakizu oso ondo nola, oreka bat, bai. Ikasleak dira benetako protagonistak, beren harremanak hor daudelako eta familiak ere, bai. Sartu egin behar ditugu ikastetxean. Batzutan atea izten dugu eta batzutan atearen zirrikutua hain estua den ez direla sartzen, bai, baina beldurra ematen digu atea gehiago irekitzea. Baina benetan oso importantea da, beraien iritzia, beraien perspektiba, beraiek nola ikusten duten zer gertatzen ari da eskolan. Beraiek nola ikusten digute, nola ikusten dute gu irakasle bezala. Bai, batzutan erabiltzen dugun hizkuntza ez dute ulertzen. Batzutan guk esaten dugun, ze paperak bidaltzen ditugun. Ni gogoratzen dut, ireki genuenean mate hori, bai, bagenitun, baita ere, duela urte batzuk, baina etorkinak bagenitun. Eta momentu jakin batean hitz egin nuen ama batzukin, eta ama horiek nituen, nire despatxuan praktikamente egunero, ez zutelako ulertzen bidaltzen genitun paperak. Eta hori gertatzen da. Hori gertatzen da. Nez eta esfortzu handia egin paperoiek modu simple batean formulatu. Bai? Orduan, harremanetan esfortzu handia egin behar dugu familiekin eta ikasleekin. Ikasleekin, por supuesto, baina familiekin baita ere. Eta gero, baditugu beste agente batzuk. Jangela oso eremu potentea da. Oso eremu potentea, zenbat denbora pasatzen duten gure ikasleak jangelan. Ez dakit zuen ikastetxeak nolakoa diren, igual txikiak, igual handiak. Nik lan egiten dudan berritzegunean ditugu oso ikastetxea handiak.
baditugu ikastetxe batzuk hiru lerro, lau lerro eta bost lerrotakoak, beraz beren jangelak dira izugarri handiak, batzuk badituzte inkuso hiru txanda. Beraz, lehenengo txandatakoak bazkaltzen dute eta gero egoten dira patioan denbora nahiko luze batean. Hor sortzen diren gatazkak eta egoerak dira mundialak, bai? Beraz, edo antolatzen dituzten jarduerak edo zaintza horiek nola egiten diren, bueno, pues, bai? Eta gero gaudegu irakasle taldea. Eta insistitzen dut profesionaltasun horretan. Zeren eta baditugu edo badaukagu baten bat, aber nola esango dut. Badaukagu beti irakaslearen bat gure ikastetxean ibiltzen dena horrela. Ulertzen didazue? Ke pasa como de puntillas. Inoiz ez du ezer ikusten. Ez da enteratzen, ni nengoenean ez da ezer gertatu, ez pasillotik, ez gelaren barruan, ez da patioan zegoenean. Bai, irakasle horietakoak daude eskola guztietan, eta hor problema badaukagu. Ze gu, dozentia garenok, egiten dugun guztia, baina egiten ez dugun guztia, edo esaten ez duguna, edo gure begira da, gure keinua, neska bati, edo mutil bati, dena, markatzen du. Bai? Neska batek esaten digunean, joe, futbolean nahi nuen ibili eta ez didate utzi. Ez diogunean ezer esaten. Esaten diogunean, joe, ba esan usteko. Ari gara zerbait egiten. Ari gara marka bat usten. Bai? Gatazka hori, ze hori da gatazka bat azken finean, segun zer esaten dugun, segun zer ez dugun esaten, ari gara zerbait egiten. Ari gara eredu bat markatzen. Ulertzen da zer esan nahi dudan, ez da? Bai? Orduan, gelan edo ikastetxean antolatzen den sarea da marko oso handia eta berdinen arteko harremanak os sustatzen dira. Eta hori oso kontutan izan behar dugu, bai. Ze berdinen arteko harremanak horiek oso importantek dira. Txiki-txiki-txikitatik, aurrezkuntzatik, bai, lagunak izan nahi dituzte, onartuak izan nahi dira. Ez dute arraroak izan nahi. Inorrez, ez da ere, baina txikiak direnean askoz gutxiago. Berdinen taldekoak izan nahi dute. Pertenentzia sentimendua oso importantea da, oso importantea da, bai. Eta horretarako edozer gauza balio du, bai. Taldekide sentitzeko edozer mortatako jarduerak onartzen dute. Edozer gauza. Askotan ezerrez eztabaidatu gabe, bai. Taldearekiko menpekotasuna sortzen da. Adina gora joan ala, gero eta gehiago, bai? Hizkuntza onartzen da, hizkuntza mota batekoa, berdin hitz egiten dute, berdin jasten dira, berdin, nesken aldetik, denak berdintxu, ez da? Ni joaten izenean ikasten zetera, sorionez askotan gonbidatzen naute geletan edo zer gauza egiteko, eta nik beti onartzen dut, esan dizuen lenguan, eko salzen aina izela, eta gusto handia dut geletan sartzeko, ze berztela ezingo nuke aguantatu berritzegunean, ez da? Eta gonbidatzen nautenean edo zer gauzatxo egiteko gelan, pues joaten naiz. Eta batzutan, aluzinatzen dut. Eta gehiago gertatzen da neskekin. Mutilekin ez da gertatzen nahi beste. Zergatik izango da, ez duzute inoiz pentsatu? Zergatik neskekin gertatzen da, batez ere hilea eta jazkera. Ez txarete fijatu edo bai? Bai, ez da? Ez nahi zinu bakarrak. Bueno, eskerrak. Bai? Aluzinantea da. Duela lau bat urte, egon biatu ninduten PCP batean, ezkidetzaren inguruko lan bat egitea erakoateko. Eta esan zidaten, ezke informatikakoak denak mutilak dira eta pelukeriakoak denak neskak dira. Eta zanien, bale, baina baldintza bat denak elkarrekin. Joe, ez dute nahi, orduan ez dute egingo. Ah, bueno, haber nola egiten duzun. Egingo saio bat informatikakoekin eta saio bat pelukeriakoekin. Eta hurrengo saioak denak elkarrekin.
Ah, ba, zuk esan beharko diezu, ez, zuk esan beharko diezu, zuek zaretela irakasleak. Eta egin nuen, lehenengo saioa informatikakoekin, ziren 19 urtetakoak badakizute ja, ziren PCPiko hoiek ja titula lortu ez dutenak, imaginatu dugutzen duzute, zuenolako profila zeukaten ez, eta pelukeriakoekin. Gainera, pelukeriako neska hoiek esan zidaten, Maribi, no se lleva el pelo rizado, ni el pelo corto, pásate por aquí, no te cobramos nada, te cambiamos el look. Literal, no me invento nada, ¿eh? Bueno, bai, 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 literal, literal, literal. Eta pelukeriako neska guzti hoiek denak berdinak ziren. Os lo juro, os lo juro. Denak zeramaten hilea uneraino, liso, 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 kolore berdina, eta pasazuten saioa, con una aplicación de teléfono que yo no sabía que existía, izpilloa, con el riemelas, bai? O sea, alucinatuta, alucinatuta, lehenengo saioa aguantatu nuen como una campeona, eta lehenengo saioa bokatu nuenean esan nien, aizue, urrengo azten etorriko leiz berriro, baina baldintza izango da, telefono guztiak poltsan izan behar zutela. O sea, biara podia más. Baina alucinatuta nengoen, bai? Bueno, estoy desparramándome. Talerekiko menpekotasunaren gatik etorri zaita adibidea, eh? Baina hori lehen hezkuntzan nabaritzen da asko. Ja, nabaritzen da, hirugarren maila igualez, laugarren mailatik aurrera azten da nabaritzen. Bestela esan, eh? Oker banin banago, zuek esan, ze zuek denak zarete oker banago lehen hezkuntzakoak, bai? Mikrokultura bat sortzen da, arauak, ohiturak, hitzarmenak, sinesmenak, eta jokamoldek partekatuak, bai? Eta berriro diot, nik uste dut mutilei gutxiago nabaritzen zaiela, gogoratu zer esan duen Helenak, ez? Neska guztiak edo gehienak motxila arrosa, eta mutileak beltzak, berdeak, mordinak, bai? Dena txirriatzen du asko, bai? Baina, zer gertatzen da taldekidea izaten lortzen ez dutenean? Problemak sortzen dira, isolamendua, segurtasun falta, aito irudia eskasa eta aula. Eta hori gertatzen da, eta horrazten dira, problemak sortzen, bai? Eta orduan, gertatzen dira egoera batzuk, eta gertatzen diren egoerak dira, elkarbizitza edo bizikidetza, puskatzen duten fenomenoak, bai? Adituen arabera, segun ze literatura mota irakurtzen duzun, gehienetan lau fenomeno mota aipatzen diranik irutan bildu egin ditute, jo alo libre, bai? Azaltzen dira oso garbi jarrera edo jokabide disruptiboak, nik esfortzua handia egiten dut ikasleak ez kalifikatzeko. Nik uste dut ez ditugulak ikasleak kalifikatu behar. Zan nahi dut, ikasle disruptiboak, ikasle disruptiboak. Familiekin hitz egiten dugunean, oso gogorra izan behar du, ama batek edo aita batek entzun behar duenean, bere semea edo bere alaba disruptiboa dela. Oso gogorra izan behar du. Zaten badiogu, bere semea edo bere alaba momentu honetan horrelako jokabideak ditula, zaila izango da, baina desberdina izan behar du baita ere. Bueno, jokabide edo jarrera disruptiboak. Honen atzean, bueno, lehenengo eta behin, beti fenomeno hauek oso konplexuak dira, ez bakarrik disrupzioa, eh? Baina jokabide hauek zer bilatzen dute atentzioa eman, bai? Zer da? Bueno, nirik beti irudikatzen dut, izan nuen ikasle bat, aulkiarekin, klon, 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 ez dakit nola lortzen duten, eroriko nintzateke Helenak esaten duen zuen bezala, bai? Irudikatzen dituzute, seguro, baietz ez da, gela guztietan dago baten bat, bai? Zarata sortu, gehiagin mugitu, altxatu, belaunek jojarri, mai gainean, ez dakit nola, paperak erortzen zaizkie, bai? Zakarrontzira joan, behin eta berriz txorroskilloa eta irudikatzen dituzute, bai? Bai, ez da, ikusten dut. Hala ere, ez dira noiz behinkako jarrerak edo jokabideak, dira sistematikoak, bai? Bereiztu egin behar ditugu noizbeinkako horiek edo sistematikoki egiten dutenak, bai? Ze hor, nik uste dut bereiztu egin behar ditugula, bale? Batzutan ere, da tokian, bere taldean tokian ez dutelako bilatu. Eta batez ere, atzean, badago, arrakatzta akademikoa lortu ez dutelako, bai?
Beraz, nik esango nuke oso maila bajoetan gutxiago ematen direla. Baina gero eta gehiago ematen dira maila bajoetan baita ere, eh? Ojo. Baina gero eta gehiago garai batean DBH-ko maila guztietan ematen ziren, gero eta gehiago lehen hezkuntzan ematen dira jokabide hauek, bai? Gero eta gehiago, bale? Nola bizitzen dugu guk irakasleok jokabide hauek? Oso gaizki. Haserre punto batekin, frustrazioa eta segurtasun faltarekin, batzutan errudun sentitzen gara, ematen du ez dugula ondo kudeatzen, bai, eta mesfidantzarekin. Zer gertatzen ari da hemen, zer dago, zergatik gertatzen ari da, oso gaizki. Nik aurten ikastetxe batean hiru ikaslekin izan dugu problema izugarria handia eta sortu da klaustroan problema izugarria handia gai honekin. Ikasle izan dira eta problema handia sortu da klaustroarengan eta interbentzio potente bat egin behar izan dugu ikuskaritzarekin batera eta interbentzio potente bat ze klaustroa hasi da oso gaizki sentitzen. Ematen zuen, que se ponien tela de juicio, beren profesionaltasun guztia, eta ziren, jokabide disruptiboak, bai? Lehenguan esan dudan bezala, arrazoi akademikoak egon daitezke, baina baita ere sozialak eta familiarrak, bai? Eta honen atzean dago, eskolako eta gelako arauak, nolako kudeak eta egiten dugun honetan, metodologia, oso importantea da erabiltzen dugun metodologia eta irakas estiloa. Claro, claro, metodologia eta irakas estiloa kasi-kasi kola iglesia hemos topado. Nork esaten dio irakasle bati, behir irakas estiloa ez dela egokia. Edo erabiltzen duen metodologia ez dela egokia. Duela gutxi, beste lanzaio bat egiten klaustro batean, irakasle batek DBH-koa, zen, esan zidan. Esaten nari zaren guzti horrekin, igual, nire apunteak, ez dakizen bat urtetik ari nahizela erabiltzen, igual ezin ditut erabili, eta nire gelditu nintzen, que lo que me salía así de la tripa es nion esan. Eurek, pentsatu nuen, nik esaten duan haren gatik ez. Ez que igual ezin dituzu erabili. Ez, porque zure ikasleak aspertuko dira. Pedro Uruñuelaren idatzi batean, ez dakit karpetan sartu duan batean edo beste batean, claro, Uruñuela egonda meken, el Ministerio de Educación y Ciencia aurreko urtetan, ez orain. Orain oso ikerketa gutxi egiten dira, nola ez dagoen dirurik, baina aurreko urtetan egiten ziren ikerketak. Eta ikerketa, egindako ikerketa batean, DBH-ko ikasleek esaten zuten, el 64% del alumnado de secundaria verbaliza que se aburre. Ni aspertzen banaiz, pues azten ez, zarata egiten, y lo que sea. Claro, orduan, eske, igual irakaslan estiloa eta metodologia, pues, ez bakarrik ikasle disruptiboak daudelako, eske daukagun ikasleria, eske desberdina da. Segura eske fijatu zarete, bai? Supermerkatura joaten garenean, zenbat aur txiki dijoazte kon la tableta zeietan. Ez dut esaten hori hona denik, eh? Ojo, oso txarra da, baina dijoazte horrela. Eta ematen diezu paper bat eta hasten dira horrela aurrezkuntzan baita ere, bai? Ez dut esaten tableta eman behar diegula, eh? Kompetentzia digitala landu egin behar da, pero kon medida, bai? Duan, papera ematen diegu eta hasten dira behatzarekin ea pasatzen dan, bai? Bueno, digitalak direlako txiki-txikitatik, orduan, bai birplanteatu egin behar ditugula gure irakaslan estiloa eta gure metodologiak. Ez dut esaten horrekin disruptzio guztiak konponduko direla, ez, baina neurri batean bai. Disruptzioak eragina du, gelako giroan, pertsonen arteko harremanetan, eta lanerako motivazioan baita ere, eta rendimendu problemak sortzen dira, bai? Bueno, ez dakit nola gogazen denborarekin. Disruptzioa ere, irudikatzen da izeber jarrekin, bai? Biolentziarekin lotutako hainbat jokabideetan izeber jaera biltzen da baita ere, bale? Zergatik, ze askotan eragiten dugu edo esku hartzeak egiten ditugu bakarrik ikusten dugun horretan, jokabide horretan, bai? Baina azpian badaude oso importanteak diren beste gauza asko. Irakasle bezala ditugun teoriak edo iritziak, bai? Eta baita ere baloreak,
gureak eta familienak. Eta baita ere, eta oso importantea da, guk irakasle bezala eta profesional bezala ematen ditugun erantzunak. Segun guk zer egiten dugun jokabidoien aurrean, ikasleak bondu batean edo bestean funtzionatuko dute. Bai? Eta banoa aurrera. Beraz, horren aurrean, arauak, nola kudeatzen ditugun arauak, ikasleen partaidetza behar da. Gutxi, arau gutxi izan behar dira, eta ikasleekin partekatuak eta adostuak. Eta batez ere, arau horiek betetzen ez direnean, ze gertatuko da, ze ondorioak egongo dira. Bai? Metodologia aktiboak erabili behar dira, partaidetza, eskatzen dutenak eta motivazioa piztutzen direnak, eta ikaslea protagonista izango da. Bai? Eta irakasle estiloa, bai? Orain hemen gertatzen ari dena, gertatu beharko da, gelan azalpenak eman beharko ditugu, baina irakasleen arteko elkarreragina sustatu beharko da. Bai? Irakasleok gure rola aldatu egin behar dugu, ikasleak motibatu, beraien arteko konexioak eta lidergo pedagogikoa sustatu egin behar dugu baita ere. Bai. Bueno, barkatu, le doy tan rápido, que me voy a to correr. Badira beste bi fenomeno, lengoan jazarpena eta biziber jazarpena, bi fenomeno oso independiente bezala esplikatzen genitun. Bai? Momento honetan, praktikamente, badakizute aurten bizikasiak imena martxan jarri dela, eta lenguan bi fenomeno hauek oso independiente bezala esplikatzen genitun. Aurten, bizikasi dela eta nik uste dut, sensibilizazio askoz gehiago dago, edo honetan ere betaurrekoak jartzen ditugu, eta ba, ikasturtea honetan zehar kaso asko aztertu egin ditugu, behintzat nien nagoen berritzegunean. Hori dela eta ikusten ari gara, praktikamente kaso guztietan bi fenomenoak elkar gurutzatu egiten direla. Ez dut esango modu paraleloan ematen direla, baitzek eta elkar gurutzatu egiten direla. Bai, ziberjazarpena hasi zenean, esaten genuen, pantaila bat behar genuela, ziberjazarpena eman ahal izateko, eta interneteko konexioa. Bai, gaur egun ez da behar, gaur egun katxarro hau nahikoa da. Eta katxarrito hau denok ematen dugu poltsikoan. Zuen ikasleak, lehen hezkuntzako ikasleak, ze urtekin hasten dira hau erabiltzen? Galdera da, eh? Zenbat urterekin oparitzen diete? Gutxi gora bera? Ni galdera hau askotan egiten dut, bai? Eta horrela erantzuten didazue. Beraz, lehen hezkuntzako hirugarren, laugarren mailatik aurrera ja badute tresna hau, bai? Eta hori da eskutartean daukagun egoera, erronka, ez dut problema esaten, eh? Erronka esaten dut, bai. Beraz, jazarpena da fenomeno bat elkarbizitza edo bizikidetza hautsi egiten duena, eta ziberjazarpena baita ere, bai. Jazarpena da oso fenomeno konplexua, ziberjazarpena baita ere. Detekzio oso zaila, ezkutuan ematen da nahita, bilatzen duten momentua, gure bizkarretan egiten da. Iluna eta oso sakona, aldakorra eta dinamikoa, eta irakasleok martxan jartzen garenean aldatzen dute. Bai? Martxan jartzen gara eta gelditu egiten dira, matematikamente. Bai? Oso kode propioa dute. Eta gainera, sare sozialak erabiltzen dituzte. Oso txikitatik hasten dira, sare sozialak erabiltzen, profila ireki behar dutenean adina trukatzen dute, eta listo. Eta ez bada beraiek, bere familiako norbaitek egiten du. Bai? Horrela gertatzen ari da. Eta gainera guk, irakasleok, batzutan, familia etortzen denean, igual ez dugu gehiagik sinisten. Gainera ama edo eta dator eta esaten digu, porque nire semea edo nire alabari, jazarpen egiten diotez, gainera oso ondo ikasi dute, bai, komunikabideetan oso modan jarri da gaia, bai, egunero hitz egiten dute, edo zein kirolari famatua, ez dakize programa egiten du, ez dakize psikologo taldeak, jardunaldi batzuk antolatzen dituzte, nik telebista oso gutxi ikusten dut, baina irrati asko entzuten dut, eta irratian entzuten dudanean, esaten dut, dios mio, bilar, ez dakizen bat kasu izango ditugu. Matematikamente, urrengo egunean, ez dakizik asetzetatik, ditzen digut esateko protokoloa irekiko dugu, bai? Baina, klaro, segun ze familia den, edo ze ikaslea den,
ez gara errez kokatzen biktima, ustezko biktima horren aurrean. Ze biktima mota desberdina daude. Eta imaginat, irudikatu, horrez irudikatuko dezute, ikasle bat, neska edo mutila izan da, baina hemen ere genero aldagaia dago, imaginatu zazue ikasle bat, zirikatzailea, provokatzailea, denbora guztian, gelan mugitzen den hoietako bat, edo besteak zirikatzen duna, eta irudikatzen duzute. Eta hurrengo egunean, edo ez dakit noiz, etortzen da ama edo egite, eta esaten digu, biktima dela, jazarpena egiten diotela. Gaizki kokatzen gara horren aurrean. Gure usteak edo gure atribuzioak, zesaten dugu, jo, hori biktima, zaila da, denbora guztian ari da provokatzen. Bai, batzutan, zaila egiten zaigu irudikatzea ikasle hori biktima izan daitekela. Batzutan atribuzioak egiten ditugu, bai. Paradogikoa da, fenomenoa, zaila egiten zaigu sinistea ikasle batzuk biktimak izan daitezkela. Eta esfortzua egin behar dugu sinisteko benetan biktima izan daitekela. Bai, oso paradogikoa da. Aztertzen hasten garenean kaso bat edo bestea, batzutan ezin dugu sinistu, esaten dugu keba ez da izango. Sakondu egin behar dugu. Asko sakondu egin behar dugu. Ze batzutan, biktima izan den bat, erreakzionatzen du, erreaktiboa, biktima reaktiboa da, eta bilatzen du beste biktima mota bat, bera baino nahulagoa den bat, eta bakarrik ikusten dugu zati hori. Bueno, ez naiz hasiko horretan orain, porque saio, oso bat beharko genuke, esan nahi dudana da oso konplexua dela gaia, bai. Eta gero gainera hau dago, bai? Ziberelkarbizitza etorri da para quedarse. Guk helduok ere bai, praktikamente, zuetako norbaitek badu hau bezalako katxarro bat, baina interneteko konexioa ez daukana? Ez da. Lenguan egonez komentatzen, ni aritu naizela bizikasiko prestakuntza egiten eta beti egiten nuen galdera hau. Eta berritzegun askotan egonez prestakuntza hori egiten, 6-8 berritzegunetan egonez, eta bakarrik pertsona batek altxatu du esku esateko nik. Eta zan nion bazorionak, porque zara bakarra. Hau, ez da egoera, arrunta, denok daukagu traste hau, katxarro hau, eta gaude konektatuak permanentemente. Bai, argazkia hundiagoan, ikusten dira nerabe batzuk, bueno, hundiagoak direnak, ez da? Daude, bakoitzak enzu mundo, bai? Eta bestean daude txikitsuago batzuk, eta ikusi txikitsu hori, rubio hori, berak ez dauka, baina neske oso erakargarria da, bai? Osea, dago hor sartuta, hor sartuta dago, oso erakargarria da. Hau etorri da para quedarse, beraz, erronka hundia daukagu hor, bai? Erronka ahondia daukagu. Ekarri dut bideo bat, ez dakit gero denbora izango degun ikusteko edo ez, bai? Bideo horretan kontatzen digu zer dan indarkeri matxista, bai? Bideo horretan YouTube-en dago, eta nik YouTube-etik deskargatu nuenean, desaktibatu dituzte los komentariozuek badakizute YouTube-eko bideo bat ikusten duzunean, zuk edozin komentario egin dezakezula, bai? Komentario guztiak desaktibatu dituzte, guztiak zirelako komentario matxistak. Zer nahi dut, zare sozialak aukera ematen dute interakzio guztiak egiteko. Hortan, entrenatu behar ditugu baita ere gure ikasleak. Bai? Berdintasunean aritzeko baita ere. Hau da, elkarbizitza izan behar du berdintasunean baita ere. Bestela ez da izango benetako elkarbizitza. Eta jazarpena, eta ziberjazarpenaren atzean, genero aldagaia dago izugarri. Honetan ez dut sartu, ez genukelako denbora izango. Nik bizikasiko prestakuntza egiten dudanean, sartzen dut Isei Ibeik egindako txostena. Isei Ibeik egin zuen, aurkeztu zuen txostena, 2008, gaude, 2018, ez da? 2008-ko ekainean publikatu zuen egindako tartu txarren txostena. Txosten horretan, azaltzen dira, dato batzuk, eskalofriantes, por otro lado, bai? Trato txarren inguruan da, ezin delako ziurtatu jazarpena edo ziberjazarpena dela. Eta datu horietan, irakurtzen da, genero aldagaia dagoela. Bai, oso garbi, ze galdetzen zaienean, nork egiten dizu neska edo mutila,
askoz gehiago egiten dute mutilek. Bai, eta hor, rolak, bai, hor daude, nolako neska edo nolako mutilak gizarteak izan nahi du, bai? Eta gero, txostenaren bukaeran, berriro diot, ez ditut sartu hemen datuak, mesgenulako denbora izango hori guztia aztertzeko. Eta txosten horren bukaeran, behira ez dut sartu, baina bidaliko dizut nahi badezu. Publikoa da, izeibeko weborrian dago. Eta gero, txostenaren bukaeran, beraiek deskribatzen dute nolako profila du jazartua dena. Eta da, DBH-ko lehenengo mailetako mutila. Jazartua dena baita ere, zergatik ez duelako betetzen mutil baten enrola. Profila. Osea, hor dago, hor dago, bai. Bueno, enroiatzen ari naiz, eh? Bai. Bueno, ez naiz hemen gehiegi geldituko, hemen jarri dizuet zeintzuk diren jazarpena eta baita ere ziber jazarpenaren ezaugarriak, segurazki ezagutzen dituzue, bai? Hau da, ez da ez dozer gauza, da personalizazioa dago biktiman, baita ere, jokabide erasotzaileak dituzten ikasleak berriro diot hizkuntza zaindu egin behar dugu batez ere familiekin hitz egiten dugunean. Eta personalizazioa ematen da batean eta bestean. Biktima ahula da, biktimarekin lana egin beharko dugu. Baina jokabide erasotzaileak dituen ikaslearekin lana egin beharko du, ze ikasten du posible duela jokabide horiek aurrera eraman. Inoso puede ir de rositas. Biktima da neurri batean ere bai, beste mota bateko biktima. Hor da bai, bestelako ikasleak ikusten dutenak eta beraien artean isiltasunaren legea zabaltzen da. Lehengoan esan dugunaren gatik, sare hoien markoa ezartzen delako. Eta ikusten balin badute guk, irakasleok ez dugulako, ez dugula ezer egiten, bereik esango dute, nik ezin dute ezer egin, ez dute ezer jakin nahi, ze agian nerekin sartuko dira, ikasle guztiekin lan sendo bat egin beharko genuke. Beti ematen da potere desoreka menderatzea mendeko izatea. Bai? Denboran zehar errepikatu egiten da, zenbat denbora, hor ez dago errezta, ez dago ekuazio matematiko bat. Eta beti dago asmoa, nesta egiten duenak inoiz ez errekonozitu. Beti aitzakia jartzen dituzte, joe, ez dakiz ergatikan jartzen da horrela, broma bat zen, bai? Sufrimendua dago, biktimetan beti, beti, beti sufrimendu izugarria dago, bai? Bueno, hemen jartzen dudana da guztiekin lan bat egin behar dela. Errekonozimendua biktimaren zat, berreirikitze personala, jokabide erasotzailea duen ikasle horrekin edo ikasle horiekin eta ikusleekin alduntze kolektiboa egin behar dela, bai? Berrikitze kolektiboa eta ikastetxean nolabait bullying gabeko ikastetxea eskuartze eta hezkuntza neurriak persona guztientzat, baina hau berriro diot bestelako zera bat izango zen, bai? Bestelako fenomenoa elkarbizitza edo bizikidetza hautsi egiten duen bestelako fenomenoa indarkeri matxista da, bai. Hau nik gometatzen dudanean ikastetxetan behiratzen naute hola arraro bezala, porque ez da lotzen elkarbizitzarekin. Ematen du beste gauza badela, baina ez da horrela. Ematen du eskidetza eta indarkeria matxista gauza badela, aparteko gauza bat, ez da? Como si fueran compartimentos estancos. Ez da horrela, ez? Ez dakitzuen nola ikusten duzuen. Nik ezin dut irudikatu, ikastetxe batean, elkarbizitza plana daukatela, alde batetik, eskidetza plana dutela bestaldetik, eta ez dagoela elkarren arteko harremana. Harremana egon behar du. Harremana egon behar du. Bai? Eta, badakizute badaukagula, el dekreto de derechos y deberes. Bai? Eta batzutan hori martxan jartzen da, eta neurri zuzentzaile bat martxan jartzen da. Ba, neurri zuzentzaile bat martxan jartzen bada, gatazka bat egon delako, auskalo zergatik, berdin martxan jarri beharko zen, ba, ikasle bati marikoia deitzen badiote. Eta hori egongo zen indarkeria matxistaren barruan. Bai, ulertzen da planteamendua, hau baita ere da, indarkeria, edo genero indarkeria, edo indarkeria matxista, baita ere da apurtzen duena bizikidetza. Horrela ikusten duzue? Bai, ez da?
Baina batzutan funtzionatzen dugu eskolan como en compartimentos estancos. Esta ez da horrela izan behar. Bai? A ber, eskuntza zainak esaten digu, elkarbizitza plan egin behar da, eskidetza plan egin behar da, bale, nola bait, modu batean edo bestean, antolatu egin behar gara, bale, eta hori da modu bat, baina bien arteko harremana izan behar dugu. Guk aurten berritzegunean, gure berritzegunean, mintegi bakarra antolatu dugu elkarbizitza eskidetza mintegia, bai? Eta ikasturte hasierako ebazpenean aurten hezkuntza sailak esaten digu ikastetxe guztietan elkarbizitza behatokian martxan jarri behar da. Ba, elkarbizitza behatokian zergatik ez tratatu eskidetzako gaiak? Aprobetxatu dezagun elkarbizitza behatokia martxan jarri behar dugula eta agian eskidetzako gaiak tratatu dezakegu. Zergatik ez, elkarbizitza behatokia da foro ezin hobea non familiak, ikasleak, irakasleak eta bestelako agenteak partaidetzarako, guztien partaidetzarako, ba, guazen baita ere aprobetzatzeko, eskidetzako gaiak tratatzeko. Bai, ba, bueno, oso aukera ona da. Bai, nola gabiltzen deborarki, ondo, Fernando? Bai, ez da? Bueno, ekarri dut bideo bat, lehenko aipatu dudan bideoa, oso ezaguna da, seguro ezagutzen duzutela, bai? Eta hau da, bideo hau da, doela bideo irurtetako bideoa oso ezaguna da, eta bideo hau da, desaktibatu behar izan dutela. Komentarioak, YouTube-en, ba, komentario guztiak hiperbiolentak, indarkeriako bideoak, komentarioak ziren, eta desaktibatu egin dutela, bai? Ezagutuko duzute bideoa, zatitxo bat jarriko dut, baina bideo hau jarri nahi nuen, ze oso ondo definitzen du, ze nolako indarkeria jasotzen dan, edo jasotzen duten neskak txikitatik eta emakumeak, bai? Modu askotan dago definitzeko, bale? Barkatu, hau entzukatu behar. Qué niña más bonita, eres una princesa. Dale un beso a la amiga de mamá, me da igual que no quieras. No te preocupes si los niños te tiran al suelo, es que les gustas. Qué graciosos los niños levantando las faldas, son cosas de niños. No seas tan bruta jugando, pareces un niño. Las niñas mayores no lloran, tenías que ser buena. Las señoritas no gritan, cállate. Mira qué guapa, con tu pelo arreglado. Si te ven jugar con los chicos, te van a llamar marimacho. Qué bonita eres. Las niñas son tan complejas. No te preocupes si te tratan mal, es que te tienen envidia. Las niñas son más listas. Ellos siempre juegan mientras que vosotras estudiáis. Deja de quejarte. Los videojuegos son de chicos. Los coches son de chicos. Las cocinitas son de niñas. Judo no, mejor gimnasia rítmica. Las niñas siempre son más educadas, tan calladitas. ¿Informática? ¿No prefieres bailar? Con lo guapa que estás con la falda. No te vayas con nadie que no seamos nosotros. Ten cuidado, no cojas nada de nadie. Hay hombres muy malos. ¿Tienes novio ya? ¿No tienes novio aún? Estás siempre rodeada de chicos, calientapollas. Me he enterado de que se la chupas a tu novio, puta. Llama para que te recoja, ¿eh? Bueno, eta tonua igotzen da, ezagutzen duzute ez da, bai? Karo, azten da en menos tono eta joaten da igotzen, bai? Hau ez dalako beste bideo asko daude, bai? Indarkeria da. Gauza asko indarkeria dira. Eta nik konturatzen naiz, eta lehengoan galdetu egin diozue Elenari, ba, mintegietan eta bar, batzutan indarra gutxi sentitzen duzute, bai, honekin aurrera egiteko eta bar. Neri, berritzeguneko mintegian batzutan, esaten didate, ba, ikaslekin edo zer lana planteatzen duzutela, ikaslek esaten dutela, joe, berriro. Neretzako, arrisku handiena da, pentsatzea, berdintasuna lortu egin dugula. Neretzako hori da, arrisku handiena. Horregatik jarri dut hor, berdintasuna eta galdera ikurra asko jarri egin ditut. Guk aurten, bueno, izan dugu una okurrentzia gure berritzegunean.
martxoak 8 baino martxoak 8 baino pixka bat lehenago, justu izan behar genuen mintegia, pues otsailaren bukaeran, eta nik mintegia egiten dut beste lankide batekin, eta esertzen ara beti pixka pentsatzeko zer egingo dugun urrengo mintegi saioan, eta hori, okurrentzia bat izan dugu, eta pentsatu genuen. Goazen lehiaketa bat antolatzea, eta jarri diogu lehiaketari berdintasuna amets jarri diogu lehiaketa. Bai? Eta esan genuen, bueno, ba, planteatuko diogu mintegiko jendeari, aber parte hartuko duten, pentsatuz, osea, guk mintegi saioa egiten genuen, tokatzen zitzaigun otsaileko azkeneko astea, eta bueno, aber zesaten duten. Gure mintegira etortzen dira lehen hezkuntza eta DBH-ko ikastetxeak. Eta gure berritzegunean guztira dira, 24 ikastetxe baina etortzen dira, pues igual, 12 ikastetxe edo, bueno, gutxo gara, nahi dutenak, bai? Eta, ba, bota ginen piztinara jakin gabe urrasko edo gutxi ziren, ez zegoen. Eta planteatu egin genien, eta esan ziguten, joe, orain esaten diguzue, gutxi gara bera, ja, pentsatuta genuen, zer egingo genuen, baina, bueno, pentsatuko dugu, baina, lehiaketa ez, osea, como de participación, eta bar, bueno, ba, egin dugu, ez da? Eta egia esan, hasierako egunetan, ez da, jarri genuen epea, ba, justo oporrak arte, martxoak 23 arte, ez? Ikastetxe gehienek oporrak hartzen zituzten 23an. Helburua zen, amets egitea nolako egoera izango zen, ba, benetako berdintasuna. Oso kezkatuta gaudelako horrekin ez da, ze ikastetxetatik hori esaten digute. Pixka bat handiagoak egiten direnean, bosgaran zigarren maitetik aurrera, ja edozen jarduera egiteko momentuan, hausnarketa egiteko momentuan, ikasle batzuen aldetik jasotzen delako ideia hori, joe berriro, berdintasuna, ez dakiz zer, kezkatuta gaude ideia horrekin, niretzako hori da benetako erronka. Eta bueno, ba, gu asko postu gara, ba, esaten dizuet, 24 ikastetxetatik, 14 ikastetxe parte hartu dute gure supuesto lehiaketa honetan, ez da? Eta gainera, jo, gauza asko bidali digute, gero erronka izan da, aber, zer egiten dugun, lan guzti horrekin, eta, bueno, pues ja erabaki dugu, eta, bueno, postu egin gara. Eta oso egoera epolita baita ere sortu egin zaigu, bai? Ja bukatzen ari zenla epea, deitzen dit, bueno, urrengo mintegi izan genuen, eta ikastetxe batetik esaten diete, lehen hezkuntzako ikastetxea. Eta koordinatzailea etortzen eta esaten dit, jo, Maribi, sorpresa bat prestatu dugu. Asko gustatuko zaizu. Bale, pues, baina azken egunean ekarriko dugu lana. Aukera zegoen korre elektronikoz bidaltzeko edo formato fisikoan oso irekia egin nola nahi genuen jende guztiak parte hartu. Posible zen, lan personala, taldekoa, ikastetxekoa, hizkuntza desberdinetan, idatzia, arte lanak, denetatik. Bueno, pues bale. Eta azken egunean, deitzen dit zuzendarik, eta esaten dit, badua fulanita, eta eramango du. Egin duguna izan da, ipuin erraldoiak. Bale. Bi ipuin erraldoi, lehenengo maiatik zeigar, bilerrotako ikastetxea da, lehen eskuntzakoa, bi ipuin erraldoi, lehenengo maiatik zeigarren maiara, eta lehenengo maiatik zeigarren maiara. Eta atzo jaso genitun, osea, hau zen, martxoko egita iruan, bai? Atzo jaso genitun, eta ze sorpresa hartu dugu, gu, konbentzituta ginen, gure, ez da eskola, konpromiso handiko eskola berdintasunarekin, eta zuzendirek esaten zidan, gu, konbentzituta ginen, oso produktu, bueno, pues, onak, ez da? Eta bat bai, eta hori da lankideak eramaten duena, orain berritzegunera, baina bestea ez dugu eramango, porque atera da no politikamente korrekto. Eta disgustu handiarekin gaude gainera, ze bigarren ipuin horretan kontatzen duten historia da, ba, bineskatilak nahi dutela futbolean jolastu patioan, irakasle patioan dagoen irakaslearen gana joaten dira, esatera, irakasle futbolean nahi du jolastu, irakasle horrek esaten du, pues esan mutilei guzteko, eta ez die kasu egiten, bineskauiek joaten dira, bueno, lenguan adibide hori jarri dut, neskauiek ez dute lortzen mutilek ustea, eta joaten dira gelara, planteatzen dute gaia tutoreari, tutoreak ez da ere ez diekazu egiten, azkenean joaten dira etxera, bakoitza bere etxera, etxean ez da ere ez diekazu egiten, eta historia gaizki guatzen da, ze ez dute lortzen futbolean aritzea. Zuzendariak irakatzen duenean, historia hori, esaten du, ikusten nuen, hau, etxela gertatzen gure eskolan, edo uste nuen, ez genuela aurrera funtzionatzen. Bueno,
Neri balio dit pentsatzeko, nik uste nuen, bagenuela, gure zonan, olako ikastetxeak, bueno, esan nahi dut, jarraitzen dut kezkatuta. Horregatik jarri dut berdintasuna galdera ikurrarekin, eta niretzako hori da erronka. Bizi garelako egoera batean non, egia da, pauso handiak eman ditugula, baina ez dira pauso guztiak. Eta oraindik erronka asko ditugu aurrean, bai? Begira, nolako mutilak, nolako neskak, jarraitzen dugu estereotipo horiek zabaltzen, eta nik bilaketa batzuk egin ditut Googleen, bai? Googleen jarri dut euskeraz eta gazteleraz, jarri dut neskak, jarri dut mutilak, jarri dut txikas, jarri dut txikos, bale? Lehenengo jarri dut neskak. Oi, orain zer gertatzen da? Neskak euskeraz jarrita, ematen du, hemen denak direla kirolariak. Baina naztu egiten da baiteren mutil batzukin, eta esan dut, bueno, euske jente más sana en este país, bale? Horrela, eh? Bueno, algo de kali motxo tamiz, bale? Bueno, mutilak jartzen duzunean. Baiteren astuta, con alguna txika, bueno, bale? Baina txikaz, markatuko didazu, orain, eh? Begira zer ateratzen den. Hau da ateratzen dena. Bueno, askoz gehiago, baina gutxiago jarri dut, porque lotxa eta guzti ematen zidan. Txikos, bale? Erabat estereotipatuak dira irudiak. Bai? Osea, berdin jarraitzen dugu. Berdin jarraitzen dugu, bai? Orduan, asko dago oraindik egiteko, asko dago oraindik egiteko, bale? Honetan ere bai, izebergeko irudia jarraitzen dut erabiltzen, eta nik uste dut eskolan, estereotipo eta erroletan asko dagoela egiteko oraindik, Elenak baita ere aipatu egin du, harremanetan, hizkuntzetan, nik uste dut ere sinisten dugula euskera ez dela hizkuntza sexista, baina da gure erabilera, bale? Jostailuetan, irudietan, irainetan, bai, ze hizkuntza manejatzen da, txisteetan, bai, nik beti kontatzen dut gauza berbera, bai, nire lagunek, nire lankideek, norbait kontatu behar duenean txiste bat, esaten du, amari mi nola bagustar. Ja, tengo la etiketa, bai. Nik uste dut, hasi behar galera baita ere, WhatsAppeko gauza horiek bidaltzen dirian, ez berri bidaltzen, hasi behar gara, gauza batzuk egiten. Lehenengo momentu batean, era personalean, eta gero baita ere, komentatzen eta esaten, bai? Nik uste dut, implikazio hori behar dugula, bai? Eskidetza da gure tresna, importanteena, bai? Eta gero letra txikietan jarri ditut gako batzuk, bale? Sozializazioa aipatu dut lehen, gure ikasleak sozializazio prozesua neurri importante batean eskolan egiten dute, zergatik, ba, zenbat ordu pasatzen dute gure eskoletan, beren gurasoak lantegian edo lantokian pasatzen duten, baina askoz ordutegi luzeagoa pasatzen dute gurekin. Bale, orduan, saiatu egin beharko genuke, berdintasunean eraikitzea sozializazio prozeso horiek. Eta jake gizarteak ez duen hori egiten, guk saiakera hori egin beharko genuke. Ahalik eta hoberen, edo saiakera horiek egitea behintzat, bai? Elenak esan du, diagnostikoak oso antzekoak direla guztietan, eta hori egia da, baina diagnostikoa egin behar dugu, ze diagnostikoak emango digu, alde batetik, zertan inzietu behar dugun, baina baita ere zer gauzak egiten ditugun, ondo? Porque gauza batzuk ondo egiten ditugu, bestaldetik, zorionez, bai. Nik uste dut baita ere, badagoela gako importante bat eta da, gure neskan mutilek bizitzako proiektuak aurrerago egingo dituzte oinarrituta, oraingo sozializazioan oinarrituta. Eta berak esan duen bezala, ondoren aukeraketa bat egingo dutenean, orain egingo duten sozializazio prozesu horretan oinarrituta egongo dira. Orain da momentua erakusteko edo zer gauza izan daitekela. Bestela, ze aukeraketa egingo dute. Tanik hau, ez tabai dago izan dut nire lankide batzuekin eta irakasle askokin. Sinistuta gaude edo zer gauza aukeratu dezaketela eta hori ez da egia oraindik ere.
Hori ez da egia oraindik ere, bale? Kurrikulunean beraz txertatu egin behar ditugu gauza guzti horiek, bale? Eta egitura, eskola sistemaren egituetan einzitu egin behar dugu. Eta niretzako eta azkeneko lerroan txertatu dut maskulinotasun berriak ere landu egin behar ditugu. Niretzako sogako importantea da. Neska kaldundu egin behar ditugu, baina modu paraleloan maskulinotasun berriak landu egin behar ditugu. Hori oso importantea da. Bai? Guztio honen, zurrunbilo honetan, gatazkak sortzen dira. Gatazkak sortzen dira zergatik. Pertsona guztiek behar batzuk ditugulako, eta behar horiek batzutan antagonikoak direlako. Beharrak mota desberdinetakoak izan daitezke. Zer gertatzen da, gatazkaren prozesu horretan, krisia sortzen denean. Hori da gertatzen zaiguna. Bakarrik interbenitzen dugu gatazka horren krisian, hori da eskolan dugun problema bat, bai? Gatazka oso handia egiten denean interbenitzen dugu. Hori ebitatu egin behar da. Nere ustez ez dugu ditugu gatazkak ebitatu behar. Los conflictos son inherentes a la vida de las personas. Ebitatu behar duguna da gatazka krisira iristea. Ze krisira iristen denean, gatazka oso handia egin da. Eta momentu hori kokerrena da interbenitzeko. Gatazkak bestela aukera oso onak dira personak ahonditzeko, personak garatzeko. Bai? Gatazken interbentzioa egokia egiteko probentzioa da tresna oso egokia. Eta gatazken aurrean interbentzioa egiteko indarkeriarik gabe interbenitu egin behar dugu. Horre ipamena egiten dut, kaskon edukar en iparain el konflikto eta dokumentoa ere karpetan egongo da. Bai. Elenak aipatu du, joganotu ganaz, berak aipamena egin du, bai? Hemen ez dut azalduko eskema osoa, bai? Baina bakarrik aipamen txikia egingo dut. Segun ze personarekin daukagun gatazka, persona hori importantea baldin badan eretzako, eta gatazkaren azpian dauden beharrak importanteak baldin bada, kokatu behar naiz, zera, kooperazioaren eta konpromisoaren kuadrante horretan. Persona hori ez badan eretzako importantea, paso egingo dut. Trafikoan gatazka bat baldin badut, eta atzekoak pitatu egiten badit, semaforoa berdea jartzen banaiz, paso egingo dut. Eta ebitazioa egokia izango da. Baina nire bikotearekin gatazka baldin badut, nire bikotea oso importantea baldin bada, eta gatazka horren atzean baldin badauden beharrak oso importanteak baldin bada, ebasioa oso jarrera txarra izango da. Ez dakit ulertzen da, esan nahi dudana. Bai, gatazka baten aurrean, tresnak izan behar ditugu, gatazka hori ebasteko non, bi persona horiek irabazten ateratzen diren. Baina gatazka krisira iritsi baldin bada ez da posible izango. Ze bi personak irabazten ateratzeko, biek negoziaketetan sartu beharko dira eta biek hitz egiten lortu beharko dute zerbait jetxi, zerbait negoziatu, biek ateratzeko. Bai, ulertzen da ideia. Honek ere beharko luke asko azalpen luzeagoa. Bai. Gatazka, bai, gatazka baten aurrean, modu asertibo batean, erantzuteko, batzutan, agresibitate puntu bat behar dugu. Baina modu asertibo batean, eta hori ez da indarkeria. Eta hori bada, gure ikaslekin eta gure familiekin oso garbi adierazi behar duguna. Gure ikastetxean indarkeria ez dugu onartuko, inungo motatako indarkeria. Baina bai gure ikaslekin asertibitatea landu egin behar duguna. Dugula. Momentu jakin batean, beste ikasle bati esateko utzipakean, gure ikasleek behar dute asertibitatea. Esaten balin badute, utzipakean, besteak ez dio onartuko, utzipakean esan behar dute. Ez dute esan behar, utzipakean bultzatu edo ostika bat ematen, esan behar dute, utzipakean modu asertibo batean. Hori da asertibitatea. Eta agresibidadea bada hori baita ere. Baina agresibidadea ez da indarkeria. Eta hori bereiztu egin behar dugu baita ere. Ulertzen da? Ani naiz, hau guztia esplikatzen oso gainetikan beharko luke baita ere askoz azalpen sakonago. Bai?
Hau jarri dut, oso ezaguna da, Galtunek definitu zuen la violentzia estruktural eta kultural ez direlako kontutan izaten, baina guk ikasle bati ez diogunean onartzen biktima dela gaude kokatuak en la violentzia estruktural eta kultural, ez dugulako sinisten biktima dela. Eta bakarrik ikusten dugunean la violentzia direkta edo benetan bakarrik en la punta lizte bertagoenean hor kokatzen ari gara, horretarako bakarrik erakutsi nahi nuen. Bai. Bueno, badaude bi modu eragiteko eskolan. Bai, eredu erreaktiboa, hau da, gatazka estanda egiten duenean, orduan bagoaz eta neurriak hartu behar dira. Bai, eta bakarrik eragiten dugu ikusten ditugun jokabide horietan. Orduan gabiltza de apagafuegos, eta kriston energiak gastatzen ditugu. Gabiltza itota. Hori da modu eredu erreaktiboa. Eta horrek nos pasa faktura. Guri, familiei, ez da modu egokia. Baina askotan horrela ibiltzen gara. Bai? Modu probentiboa da eredu proaktiboa. Bai? Non ikusten ez diren indarkeri horiek ere kontutan izaten ditugu. Eta askoz aurretik hasten gara lanean. Eta gure ikaslei bestelako tresnak eta estrategiak gai gara emateko, ba bestelako indarkeriak ere kontutan izateko. Bai? Eta gatazkak aurre egiteko. Ni ziur nago, alde batetik nahiko programan sartuta balin bazaudete. Ikastetxe guztietan gaur egun tutoretza planak egina ditugu. Ziur nago lanketa bat egiten ari zaretela eta ziur nago gehiago zaudetela. Eredu proaktiboan, erreaktiboan baino gehiago, ziur nago, hortan zaudetela, bai? Eta probentzioa, eredu proaktibo honetan, hau da, krisialdira iritsi baino lehenago, zer landu beharko genuke, bai? Alde batetik, gela taldea ahaldundu egin behar dugu, bai? Taldekide sentitzen bagara, indarkeria ez da erabilikoa inbeste, bai? Autoestimua landu behar da, eta laguntasuna, bai? Benetan, taldea sentitzea, taldekide sentitzea, bai? Hori oso importantea da. Komunikazio aktiboa oso importantea da. Komunikazio falta dago asko askotan gatazken atzean. Errespetua. Niretzako beti hau esaten dut. Badago, gauza bat, negoziatu ezin dena, eta da errespetua. Errespetu faltak ezin dira onartu. Ni ikastetxe askotara joaten naiz. Eta batzutan, igual bilera daukat zuzendaritza taldearekin, eta igual geldituta dago hamaiketan. Eta zeharkatzen dut patioa. Nola hitz egiten duten elkar ikasleen artean? Lehen hezkuntzan ere bai. Nik uste dut, interbenitu egin behar dugula. Niretzako, ze hizkuntza erabiltzen duten. Hizkuntzatik egitera ez dago ezer. Ez dago ezer. Iruditzen zait oso hizkuntza txarra erabiltzen dela, bai? Erabakiak hartu adostasunean, ikasle guztien parte hartu eta berdintasunean. Lehengoan Elenak esan du, nork hartzen du parte gehiago, ikasle disruptiboak balin baditugu, edo jakoabide disruptiboak dituzten ikasleak balin baditugu, zeintzuk dira neskak edo mutilak, edo zeintzuk dira gehien egiten dutenak, nork hartzen du parte gehiago gelan, benetan, nori ematen diogu hitza gehiago, bueno, hori pentsatzekoa dago, bai? Baina erabakiak hartzeko nola egiten dugu, arauak nola kudeatzen ditugu oso importantea da, bai? Eta kooperazioa, lankidetza. Benetan lankidetza nari bagara, baina benetako lankidetza baldin bada, askoz indarkeria gutxiago egongo da gure geletan. Askoz gutxiago egongo da. Hauek dira lau atal, prebentzioa eta eredu proaktibo batean lantzeko, bai? Eta gehiago zentratuta, eta bukatzen ari naiz, porque uste dut, luzatzen ari naizela, asko, uste nuen baino gehiago. Eta askoz gehiago zentratuta ezkidetzan, lenguan aditu batzuk aipatu ditu dalako, orain beste bi aditu aipatu nahi ditut. Nerezako Marian Moreno eta nik bentsate lan egin dugulako berarekin baita ere, berak esaten du, la koedukazion ez
el objetivo principal para prevenir la violencia machista desde el estereotipo y el análisis de la realidad cotidiana, eta hori aipatu egin dut, ha de ser la presentación de un catálogo de cómo ser un hombre igualitario y cómo ser una mujer por la igualdad, porque emakumezkoak ere bai, asko egin behar dugu. Gure gandik hasi egin behar gara, bai? Hau da, gure lankideak diren gizonak eskatu egin behar diegu, baina gure gandik hasita, bai? Eta hemen jarri egin dizuet olako taulatxo bat, asko daude online baita ere, arrosa taurdinak, estereotipoak direlako. Hau da, ze estereotipoak manejatzen dira. Testo liburutan ere bai, bai? Claro, argitaletxeak ere asko ikasi dute, badakite, bereiekin sartu egin garen asko. Ez da erreza batzutan estereotipoak aurkitzea. Bueno, lengua literatura eta euskara eta literatura horiek dira apartekoak. Bai? Hor azterketa egin behar da, eta bai benetan sartu egin behar dira askoz gehiago. Baina estereotipo hauek benetan aztertzekoak dira. Eta gu gehu manejatzen ditugu asko. Horren ez ditut irakurriko, baina benetan guk gure buruan daude. Emakumezkoen buruan baita ere, nez eta konstienteak ez izan askotan. Konturatu gabe manejatzen ditugu. A ber, hemen zaute personak zarete segurazki sensibilitate ahondikoak, bai? Baina, bueno, konturatu gabe egiten ditugun gauza asko dira, bai? Orduan, ez ditut irakurriko, baina estereotipoak bai dira gure artean aztertu egin behar ditugun gauzak. Eta zer rolak, bueno, familiekin hitz egin behar dugu gauza hauetaz. Bai, gabonak iristen direnean, urtebetetzeak iristen direnean, lehen hezkuntzan asko hitz egin behar dugu gauza hauen inguruan. Erronka da lehen hezkuntzan, erronka potentea, bai. Miguel Ángel Arconada, ez dakit aurreko urtean izan zen, ekarri genuen Gipuzkoara, Gipuzkoako ikastetxe guztientzako, eta nik uste dut, bere diskursoa oso diskurso importantea da, bai? Lehenengo horria dago azute gaur karpetan, baina artikulu osoa dago zeran zuen partekatuko dugun karpeta osoan. Hemen dago, bai, nahi nuen erakutsi azken-azkeneko horria, zeren azkeneko horrian berak, igual ez da ikusten, azkeneko horrian berak proposatzen, ez da, igual ez da ikusten, ez? Proposatzen du dekalogo bat, bai? Eta igual erakurtzen duzute, eta esaten duzute, joe, benua pedrada que tiene el tipo este. Bueno, artikuloaren izenburua da, alumnos igualitarios. Ze Miguel Ángel Arconadak, eta gainera gizona izan da, nik uste dut gizonezkoek esan egin behar dituztela gauza hauek. Hori azteko, eskertzen dut nik behintzat, gizonezkoek ere, horrelako gauzak esatea. Ze gizonezkoek ere, diskursoa garatu egin behar dute. Nik eskartzen dut behintzat, eh? Nik beritzeguneko mintegia egiten dut gizonezko lankide batekin, eta eskartzen dut asko, porque bestela ematen du, bakarrik emakumezkoak gaudela hau egiten, eta bide honetan gizonezkoekin egin behar dugu, eta mutilekin lan egin behar dugu. Oso importantea da. Maskulinotasun berriak, lenguan aipatu egin duzute edo egin du Helenak futbola eta baloiak kendu eta bar. Eskaini egin behar dizkiegu beste gauzak. Ez da bakarrik futbol gabeko eguna patioan jartzea. Eskaini egin behar ditugu beste gauza batzuk. Eta hori egin behar badugu patioan gure eskolan, azterketa bat egin beharko dugu. Ezke igual argazki batzuk atera behar ditugu patioan, eta aztertu egin behar dugu benetako patioaren espazioa nolari garen okupatzen. Eta benetan familiekin, ze hori, eginda ikastetxe batzutan beste modu batean, eta familiak matxinatu egin dira. Osa, igual erabakiak hartu baino lehen, bereekin partekatu egin behar dugu. Bueno, hemen Miguel Ángel Arconadak proposatzen du dekalogo bat. Nik proposatzen dizuet hau irakurtzea eta hauetako gauzatxo batzuk eramatea eskolara. Toda la comunidad educativa debe diferenciar que la agresión física es un caso extremo de los tipos de violencia contra las mujeres. Ni konturatzen naiz, gure neska mutilak, ari direla irekitzen bereien arteko harremanak indarkerian baita ere. Eta ez dutela bereizten indarkeria badela beste gauza asko, eta ez bakarrik indarkeria fisikoa. Eta hori bereiekin landu egin behar dugu.
eta hori komunitate osoarekin landu egin behar da. Bueno, hau bakarrik irakurtzen dut, ez luzatzeagatik. Iruditzen zait, irakurri egin behar dela eta hauetako gauza batzuk eraman daitezkela. Eskolara eta komunitate osoarekin lantzea, bai? Orduan, iruditzen zait, a ber, Miguel Angel Arconadak egiten ditu proposamen batzuk DBH-erako, baina hortik eraman LH-era erresa da. Oso erresa. Eta orduan, maskulintasun berriak gure erronka dela baita ere lehen hezkuntzan, dudari gabe. Ezin dugu bakarrik neskak ahaldundu mutilei ez badizkiegu beste irudu batzuk ematen. Eta hori erronka potentea da, oso importantea iruditzen zait. Eh? Hauek, bi hauek jarri ditut baita ere, jazarpena dela eta ari gara ikusten nesken artean oso jarrera bortitzak. Eta kaso asko ikusten ari gara nesken artean. Orduan, ekarri dut Martzela Lagarderen definizioa sororidad, bai, hori zabaldu egin behar dugulako emakume eta nesken arteko elkartasuna eta bar. Eta gero, Amelia Valcárcelen testo txiki hori sobre por qué se hizo feminista ella, nik uste dut feminismo hitza zabaldu egin behar dugula eta galdu egin behar diogula beldurra. Nik uste dut jende asko ez duela esaten que es feminista, feminista dela, beldurra ematen digulako. Ni neuk ere, duela oso urte gutxi arte, nik uste dut ez nuela esaten que era feminista, ez da? Eta askoz gutxiago gizonezkoek ez dutela esaten. Hasi behar gara hori esaten. Eta eskolan ere bai. Nik uste dut jende gutxik esaten duela. Orduan bai emakumezkoek, bai gizonezkoek esan egin behar dugula. Eh? Eta horregatik jarri dut diapositiba honetan. Bueno, oso egin dugun, ez dut jarri pantailan, ikasleen irudiak daudelako, baina egin dugun lehiaketa horretan, DBH-ko ikastetxe batean hartu dute irudi hau, eta egin dute beren DBH-ko irakasle eta ikasle guztien irudia, famatua den hori, buzo bat eraman dute, eta ikasle guztien eta irakasle guztien argazkiak atera dituzte, eta bidale egin dut digute zerara. Bai? Honekin, esan egin nuena zen, berdintasunerako ere ikuspegi proaktiboa zabaldu egin behar dugula, egin behar dugula, bai? Gogoratzen duzu esan dudana, bai? Eredu erreaktiboa edo proaktiboa, bai? Erreaktiboa dela bakarrik egin zerbait gertatzen denean, edo proaktibotasun hori, bai? Aurrera egin behar dugu eta landu beharreko gauzak direla. Eskolan, edo zer gauza egiten dugula, niretzako ikuspegi, berdintasuneko ikuspegia txertatu egin behar dugula. Bai, kultura bat sustatu egin behar dugu. Sinismen osoz, niretzako esto es una cuestión de creérselo. Bai, kompromiso osoarekin egin behar dugu. Ikastetxe guztietan plan pilo bat ditugu. Planak, proiektuak, bai, hor jarri dizkizuet, ez? Elkarbizitza plana, elkarbizitza behatokia, hezkuntza proiektua, hezkidetza plana. Dokumentoz beteta gaude, bai? Eta gauzak idazten ditugu. Eta normalean apaletan uzten ditugu, eta gaur egun ja disko gogorrean, bai? Heziberri daukagu, eta eskubide eta betebeharren dekretua. Eta momentu honetan bizikasi ekimenan martxan jarri da. Baina aparte, egunerokotasunean proiektu asko dauden martxan, bai? Golden Bost, IKKI, ikaskomunitateak, ikaskuntza eta zerbitzu solidario, bueno, hor jarri ditut batzuk, eta beste asko martxan izango dituzute, agian nik ezagutzen ez ditudanak, edo astu egin zaizkidanak. Guzti hoietan, eguneroko hoietan, txertatu egin behar dugu berdintasuneko ikuspegia. Bestela ez dugu lortuko. Eskolako kulturan txertatu egin behar dugu. Zeren eta bestela zuek ikastetxean egongo estaretenean, edo ja adin bat aukagunok jubilatuko garenean, akabo. Edo txertatzen dugu ikuspegi hau, edo ez dugu lortuko. Hori da gure erronka. Hori da benetan ikuspegi proaktiboa. Bestela ez dugu lortuko. Niretzako, Helenak esan duen bezala, egongo da un antes y un después en martxoak 8 aurtengoa
lehenago eta ondorengoa. Baina ikastetxeen erronka, benetako erronka da, txertatzea, ikuspegia, egiten dugun guztietan. Bestela ez dugu lortuko. Hau benetan gertatzen, gelditzen bada, betetzen dugun dokumento batean, ez dugu lortuko. Eta elkarbizitza, benetako elkarbizitza positiboa, sustatu nahi badugu, ezkidetza hor txertatua egon behar du. Bestela ez da elkarbizitza lortuko. Ez da lortuko. Eta, honeaino.